¿Qué se siente corriendo con el Sant Esteban? Batu, irabazi. Eta nola motibatzen bat eta gaurkoan bazi Sant Estebanentzat! Egia esan, ametsa da gaurko eguna, oso egun polita izan da gaurkoa. Ametsa da pertsona guzti hauekin hemen egotea, eta azkenean hau da nire bizitzan gordeko deten momentua. Hemendik aurrera ez dakit, gaurkoarekin ziur nago talde honetan jarraitu nahi detela. Azkenean txirrindularitzan ere pasioa da. Txiki-txikitatik bizikleta gainean egon naiz eta bueno, talde hau niretzat talde bat baino gehiago da, azkenean nire familia, nire laguna dira eta betirako hemen egongo naiz. Bueno, egia esan hori da jaso deten oparirik politena, azkenean ni txirrindularitzan hasi nintzanean zaila zen referente bat eukitzia, zaila zen Joanes Omarribak egiten zituen lasterketa jarraitzia. Goatzen naiz, zaila zala informazioa bilatzea, baina nik bere liburua erosi nuen Joanerena, oain berekin egon naiz taldean eta oain ume txiki hauek nerekin egotia oso polita da. Eskerrik asko. Eskerrik asko.